hiru disko. Ez dugu esango bat abestie baino biek, hemen bakoitzak bere xarma daukalako, baina ikusten da evoluzio bat, izaro ikusten da zure kantaeran bebai, ikusten da hor lanketa bat, kontzertuak eskaintzen, esan dugu Euskal Herrian bakarrik ez, kanpoen bezinbesteko izenetako bat bihurtuta zauz dagoeneko, ze antzoki ederretan zabiltzen, ze jaialditan zabiltzen, hau zan, apurtzu beti txaroten zana, honetatik danatik? Bai, bai, pixkat bai, eta bat ez benietzako azpimarratzekue, ze kompainia honetan nabilen. Eta nabil sartzen zare batera usten eban azekula lintzela sartuko, bai estatu mailan, bai nazioarte mailan kontaktua egiten beste artista batzukin, niretzako ziela ba, sekule helduko nintzen artista batzuk, eta sentitzie gertu, sentitzie kide, lankide, niretzako da magikue. Eta bai, banago ametza bizitzen da egixe da, etorri jatan indala gutxi kontzertu baten emakume bat esaten, egon zala nire lehenengo diskoko lehenengo kontzertuan. Eta flash baten junintzen ara, eta esan eban, ostras, moten dugu 2000 urte pasau diela. Eta, baina, ala ere, oza, momentu batzutan lotxa puntori tortzen jatzu, baina gero esateot ez, ze izaro ura ez bazen ausartuko, ze gaur egun ez dut uste ausartuko nintzenik, berriro zerotik, enintzen gaur hemen egongo, eta arduen eskerrak emoten, bai izaro txikidan horiei. Zalantza barik, eta aurrera egiten, eta aldatzen, azkenin horrek dakarrelako bereztasun hori bebai. Proiektu super garrantzitsuek eskuarte, baina sekretua dira. Sekretuek. Hemen, onterreko horretu ditugu sekretu danak. Ze aurrera tu alda, edo ez ebes? Bueno, aurrera tu alda... Oso ederrak diela. Bai, ederrak diela. Aurrera tu alda martxan dauzela, eta nietzako garrantzitsuek diela, espero dugule, bueno, arnaza hartzie lasai, hemendik aurrera, espero dugu, eta gogo pila bat dekotela dana aurkezteko.